안 돼, 아니고 지금 괜찮아. bueno, gero nik uste, pixkat bukatzen azteko, hiru elementu, hiru eragile multzo bereiztu da ditugula kulturpolitikoa pentsatzerakoan edo oroar gizartea pentsatzerakoan. Bata da administrazio publikoa edo estatua. Estatua bere kontzepturik zabarrenean sartuta, udaletxetan. Hori da, logika bat, funtzionatzeko modu bat, bat izo ezeitan zuen logika publikoa, diru publikoa dago, diru hori denon jartzen dugu denon zerretatik, eta badago hori administratzeko logika, burokratiko, administratibo bat. Dago, hori da botere iturri bat, estatua. Beste botere iturri bat dago kapitala, deitzen dena. Eta dauka logika lukratiboa. Nik hemen indartitzen dut, hortik zerbait lortzeko. Hiru bat lortzeko, marketina lortzeko, logika lukratiboa, eta bat jo, bizantea horrek mugitzen duela gugoten bizantean. Eta bago, hirugarren botere iturri bat, hirugarren logika multzo bat, ez dena, ez lukratiboa, eta ez publiko administratiboa. Eta da, gizarte antolatuaren esparrua. Gizarte antolatua da, gizartetik sortu den zerbait, ez duena bilatzen kapitala, atzean ez duena kapital bat inbertsio egiten, bat dirua lortzeko, baizik eta beste helburu bat egin sortzen dena. Bai, Eliza bat, Eliza evangeliko bat, edo AEK, bai, edo, bestoza, elkartea, edo eiztarien elkartea, edo, jende bat elkartu dena, helburu batzu dituelako, eta gauzak egiten dituena, helburu horiek konpartitzen dituelako. Jakina, diru erabiltzen duela, baina helburua ez da diru erabiltzen. Bai, helburua, gizarte alor bat lantzean da. Zer gertatzen da gure kasuan? Gure kasuan daude herri baten hirugarren esparru hau bereziki importantea den herri baten. Eta hori izango da etorkizuneko gizarte dinamikoen zeinua. Zenbateraino aktibatua dagoen gizarte zibil antolatua. Eta beraz, gure kultur politika pentsatu behar ditugu batetik eragile publikoen artean, baina bestetik baitere gizarte antolatuko eragile artean. Orain arte gizarte antolatuko eragileak garrantzitsuagoak izan dira, esan baliteke, biak dira garrantzitsuak, kulturgintzaren, euskal gintzaren esparruan, pero bat amarrutako historialetan, euskaren korpusa, euskaltzen dira, lafaketzen euskalduntzea, ikastolak dena, gizarte ekimenetik sortu zen. Horain dokabu paper banaketa bat, erakunde publikoen eta gizarte erakundeen artean. Eta zuek bat izu ezen dira erakunde publikoen mugak. Erakunde publikotik gizarte aktibatzea oso zaila da. Gizartetik bertatik aktibatzen da gizartea. Eta erakunde publikoak egin behar duela da, behatu eta respetatu entzun eta duen neurrian agundu ez da. Orduan, zuek hori herri bakoitzean bere dinamika ditu, baina ikusi behar dugu edozein politiketan hiru esparru horiek kontutan hartu da ditu dira. Gizarte aktibatua, gizarte antolatua, eragile publikoa eta eragile pribatu lukratikoa. Bueno, bizkat, hori bizkat, hortik abiatzen dira hamar estrategia, eta bakarrik izendatu egingo ditut zuekin konpartitzeko ez. Guzti hau esan da, ze estrategia planteatu ditzatu euskal kultur gintzan. Behintzat hamar dut planteatu ditzatu. Bat, gizarte erakundei begira. Eta da, pixkat, momentuz, aztuta, zuek, nolabide esan da, zuek aztuta, ez, eragile publikoak aztuta, gizarte erakundei begira egindako estrategia bat, eta da, artikula zaitezen. Euskal musika gintza ez dago artikula dut. Beraz, erakunde publikoak ez dakit nolekin nintzen. Euskal musika gintza aktibatzeko politika bat martxan jartzeko. Bertzo gintza baina dago artikula. Literaturan badago zantzat. Bai, dantzan badago zantzat. Baina elkarren artean ere ez dago artikulat. Eta beraz, euskal kultur gintzaren gizarte eragileek badute, badituzte etxekolanak beren buruak hobeto ezagutu eta artikulazio zendoagoa egiten gizarte antolatuaren esparruan. Beraz, estrategia dut nolabait ez da zuei begira pentsatuta dago. Bigarrena, esparruetako ekosistemak landu. Eta hau ere gehiago, gizarte antolatuen esparruko da, baina zuek egon zaitezkete hor hori egiten laguntzen, ez da. Hirugarrena,
tokia tokiko konexioak sustatu, eta hua da, denena. Tokia tokiko gizarte eragileak, abez batzak bertso eskola, musika eskola, literatur jendea, musika taldeak, artikulatu, eta nolabide berean jarriz, eragile publikoekin, herri eta auzoetako kulturbide, eta sortzaileen konexioa sustatu. Hirugarrena, ez, hau zan hirugarrena, laugarrena, barkatu, transmisioa antolatu. Transmisioa esan nahi du, belaunaldi berrien transmisioa. Hau da, nola sortzen ari gara musikabide berria, literatur zale berria, literatur egile berria, bertsolari berria, dantzari berria. Nola egiten dugu transmisio generazionala sortuz eskolak, sortuz akademia txikiak, bertso eskolak egiten duten bueno, lana, bueno, justu hori ez, transmisioa antolatzeko bidea. Bosgarrena, hezkuntza arautua kurrikuluma landu eta egikaritu. Hezkuntza arautua nolaindik ez dakigu oso ondo zer egin behar dugun euskal dantzekin. Ez dakigu oso ondo oraindik euskal kurrikulumean euskal musikagintzarekin zer egin behar dugu. Eta nik uste dut gure hezkuntzaren ahulguneetako bat dela, ezta? Hizkuntza transmititzen dugu, baina kultura transmititzen ez gabiltza gehiegi asmatzen, ezta? Seigarrena, merkatu doituaren parametroak adostu eta martxan jarri. Zer merkatu doitu esbatu dezakegu euskal musikagintzarako, euskal zinemagintzarako, euskal literaturagintzarako. Zazpigarrena, resonantzia kutxa antolatu. Zer da erresonantzia kutxa? Erresonantzia kutxa da telebistetan, irratietan, herrialdizkarietan, herri telebistetan ze resonantzia daukan gure kulturprodukzioa. Eskotan kulturgileak hortaz kexatzen dira. Gauzak egiten ditugu, baina jentea ez da enteratzen. Itxaso mediatiko zabal batean, jendea ez da enteratzen euskaraz zer sortzen. Antolatu ezagun hobeto, gure erresonantzia kutxa, gure edabidea, hori egiteko euskal telebista, euskal irratia, herri telebista, herri aldizkaria, tresunak baditugu. Ez dakit zazpigarrena, zortzigarrena da, jakintzaren arloa indartu, euskal kulturgintzari buruzko jakintzaren arloa indartu, hau da, hor badaude elementu batzuk, unibertsitateak, mintzola, Eusko Ikaskuntza, bueno, guazen pixkat artikulatzera, honi buruzko ikerketa, beste jende bat ere badago, horri buruzko ikerketa, pixkat zentralizatu eta gauzako betu batera, ez da? Interneten, urrengo estrategia, interneten gure bide eta edukia garatu, horretaz, asko esan da, ez noa, azpimarratzera, eta azkenik, kanpo edapena ere, lan euskal egiten denaren, kanpo edapena, ez da? Bueno, pixkat, duak basa egin naiz, baina, a ber, hamar bat ziku dugu nahiko nituzke usteak gehiago utzi behar nuen, sola saldirako, nintz da beratza bigarren partea izaten dela. Baina, bueno, zuko aldo sali egin dituen izateko, eta sentitzen du. Ez, azkenean transmititu izuet markoa, marko horren barroen euskal kultur gintza kudeatzeko nire ustez funtsezko diren elementu batzu, eta bukaeran hortik ateratzen diren hamar bat estrategiako motzu. Zuena da hitza, usatu gure hitzaiak hitzat amartu dituan, bueno, iritzia, ezka, enotanioa, batean ari gure dira. Baki, gauza askotan, ni baino gehiago da bizitza. Nei bai gustatu litzaiak, baina azken aldiaren esateak, bueno, hiru eremu edo bereiztu ditu, kalde batetik, ba, bueno, esan pribatua edo urertu daiteke da, edo pixka bat hiruaren irabazteko xedeak egin sortzen diren egitura horiek, beste aldetik gizartea, gauko dagoen gizarte enkarte zarea, eta beste aldetik nola baitu estatua, ez da? Baina, klaro, horiek ez dituk kompartimentu estatuak, eta nik usteit, hain zuzen, gure erronka dala guk estatu bezala, ba, zer egin genezake, ba, enkarte zare hori indartu eta nik esan dekaren estrategia egitara iramateko ez. Eta nik usteit hor gako handia da gaula. Bi gau, osea, ezin dio izan, askotan gehan zela, ba, estankoak, ez? Estatua aldeti dago, bere dinamika, bere proiektua, bere zera zauzkoak, eta gizarte zareak beste aldetik, ez? Guk hor zara egin ezak. Bai, nik uste dira, azuna, konbezua dela, teleko bakuitzen dituzu behar. Bai, bai, bai. Zeriak,
Nitokatzu egin desente herri zer ibiltzea, garri batzutan esaten zute, joa, izkide. Izan dira nik aera bat eruria dago, eta doa beraz gogu etxetik hasi beharko dugu hori aktibatzen. Beste leokatzutan odaletxetik gilegi sartzen dira, eta egon egin behar zein apxika bakean nuzi, eta bilu apxika bat eman. Baina harremana egon behar dik. Hau bai, bai, jakina, harremana haudia, eta nik uste, beti izan dela, harremana haudia, baina uste, uste, justu eredu berriak direla, ez? Adibidez, postu publikoan egonda ere, nolabait esan da, kontzientzia militante bat duten teknikaria, ez da? Hemendik urrundik joan gabe, ez da? Lasarten, Lasarteko gizarte bizitza horretan klabea jakun izan da, Euskara Elkartea, eta Euskara Elkarteko bultzatzaile nagusia eta alma materra, ba, Iñaki Arruti izan da. Iñaki Arruti da, izan da, Euskara Teknikaria udaletxe sozialista batek Euskara Teknikaria izan da gizarte aktibazioan pertsona klabea. Osa, bera, beretik, lanpostu publikoa izan da, baina izan da gizarte aktibatzailea militante bat, ez da. Jakina hori funtsezkoa dela, horrelako adibideak badin dugula, ez da. Bestetik egia da ere, pixka delikatua dela, gaia. Bizartean aldean zendeak, nire hori ditzea bakatu zain. Dago, lan asko, ordu asko, diruak aldo egin dituzu, viajetan, ordutan, eta zabiltza, bizarti asko ematen, diru gutxi jasota ez. Kustuz aldamenean, lanpostu publiko bat, duen persona bat, dinamika desberdina dira, ez. Baina, elkar errespetatu behar dugu, eta esan behar dugu, hemen danok ari gara lanean. Eta danok erakutsi behar dugu, gure lan ordutegiaz gainera, borondate bat, sinismen bat. Eta hor, ni ez daiz ausartzen, aholku edo ematen, dinamikak errekotizean oso desberdina dielako. Neko batzuta egizu, txampioen esaten dizute, jo, saiatu gara udaletik egiten, eta kontuatu gara horren mugekin. Zaskenen udaletik, jendea piztea oso zaila da. Orduan, kontuatu dira, momentu batean udalak erratiatu egin behar duela, eta behar badut zurmo bat sortu behar duela, dinamika erreitarra beha aktibatu da. Noiz sortu behar da utxunea, noiz aurreatu behar da, noiz pakean utzi behar zaien, eta noiz esan behar da inkluso udaletxe batek, behitu. Diru gutxia gutziko dugu teknikari entzat, eta hartu zuek batuta, eta diru gehiago eman errikoi. Ez dakit, nik uste leku bakoitzean pobrekar zuek asmatu da dituzun, ez nizbait hau sartzen. Konsignak nabera. Bai, ez da ere zeitu nintzea, nik uste Euskal Kulturgintza badela protesta batzuk eta zentzuzko aldira, eta behar da gauza terreno delikatu da sartuko naiz ez da. Natxo Felipe esan zuenean, jore, Euskara utzi dugu erri funtzionarioen eskutan, baina benetan kulturgintza desaktibatu dago eta ez dago dirurik, ez? Piskal gogorra da ikustea oskorri, ia persian eitxibiako duela, ez dagoelako dirurik